Artxoaren iruko gertaeren biktimekiko gure konpromisoa irmoa eta zintzoa da. Horregatik, mezu argi bat, mezu garbi bat utzi nahi dut nik gaur hemen. Administrazioek behin eta berriro erakutsi duten gogo faltaren aurrean, erantzukizunak bere gain hartzeko izan duten jarreraren aurrean, Euskal Herria Bilduk etengabeko lana egiten jarraituko du etengabeko lana egingo du, beharrezkoa den leku guztietan, martxoaren iruko biktimek eta biktima guztiek behar duten eta merezi duten egia, justizia eta erreparazioa izan dezaten. Behardan toki guztietan arituko gara orain arte dezela.